Behar gehien duten herritarrei laguntzeko eginak daude ordenantza hauek. Batez ere, gizarte zerbitzuetako departamentuari dagozkionak dira. Eta bigarren ezaugarri importantea izan da, horregatik hori, herriko elkartei eta herri bizi bati bide berriak irekitzeko hainbat baliabide doan utziko direla. Gizarte zerbitzuei dagokionez, aldaketa nagusia tasa berri hauetan, baztertze egoeran aurkitzen diren pertsonek hemendik aurrera izango dituzten hobarien moldaketan datza. Gizarte zerbitzuetatik egiten den lanarentzat tresna baliagarria bihurtuko da. Izan ere, egoera ekonomiko kaskarrean dauden familiei diru laguntza ohikoak emateaz gain, agia dela, udal diru laguntzak direla, AESA, RGIa eta abar. Hauek emateaz gain, udal zerbitzuetarako doako sarrera bermatuko zaie datorren urtetik aurrera. Kiroldegirako sarrera doan izango dute, euskaltegian eta musika eskolan doan ikasi ahal izango dute, gimnasiatoko kursoak eta emakumeen zentroko aktibitateak doan, kulturetxeko aktibitate eta tailerrak doan, gaztelekuko kurtsoak doan, zabor-tasa ez dute ordaindu beharko. Finean, egoera ekonomiko kaskarrean dauden familiek gizartean txertatuak egotea eta baliabide ekonomiko nahikoak dituzten familietako ume eta gurasoekin batera, udal zerbitzu guztiak erabiltzeko aukera izatea nahi du. Guretzat, benetako iraultza, izan ere, aurten 5 familiek soilik izan dute tasa hauek salbuetsiak izatearen aukera, jarrita zeuden baldintzak zahartuegiak zirelako, zahartuegiak zeudelako. 2014an aldiz Eusko Jaurlaritzak RGI eta AES diru laguntzak banatzeko erabiltzen duen taula izango da erreferentzia, eta berau betetzen duten familiak salbuetsita egongo dira 100% tasa horietan. Lasarte horian, momentu honetan, 375 pertsona inguruk jasotzen dutela RGIa. Eta 170 inguruk AESa. Hortaz gain, neurri horretara iristen ez diren familiek ere izango dituzte hobariak. Ez badituzte betetzen 100%an bai RGIko eta AESeteko baldintzak, 175, 150 eta 125ko hobariak izango dituzte zerbitzu horietarako. Herrian, elkartek egiten duten lana beharrezkoa, aberasgarria eta herri biziaren oinarria dela ikusten dugu. Horregatik, udal instalazio eta baliabideak doan erabiltzeko arauak zehaztu ditugu. Auditorio, areto eta bilera gelez gain, elkarte hauek holtza, jaima, esi eta elektrizitatea besteak beste doan erabiltzeko eskubidea izango dut interes orokorrekoak diren jarduerak antolatzen dituztenean. Ingurumenari dagokionez, auzo konposta egiten duten familiei ere hobariak emango dizkiegu gutxiago kutsatzen baitute. Eta beste auzoetara zabaltzeko konpromisoa ere hartzen dugu. Era berean, gehien kutsatzen dutenek, zilindrada altuko turismoen kasu, gehiago